ordenaren kontrola, printzipioen kontrola, 15 pertsonak, beti 15 pertsona bera denbora guztian egon beharko direz bazterturik, ezin direz beste 15 talde batekin harremanetan egon, beti jarduera bakoitza 15 pertsona horrekin bideratu beharko direz. Esan dudan alen, 13 ume edo gazte eta 2 begirale. Kontuan izan da, oiezek beti izan beharko direzela erreferente 13 ume oientzako, eta bai 13 ume oien gurasoentzako ere. Gehienez 200 pertsona espazio irekietan, ez? Bale, garatzen diren ekintzen jarrepena eta kontrola egin. Hau ere oso garrantzitsua da, koordinadoreek egiten duguna urtero da, ez? Baina badiruri aurten, hainbat gauza desberdina gurera etorri direzela eta jarduerak jardueretan ere bota beharko dugu denbora, jarduerak onak, interesgarriak eta divertigarriak ume eta gaztentzako egiteko, ez? Orduan horretarako jarraipen bat egin beharko dugu koordinadore gisa. Gehiago, eraizkinetan jasotako oinarrizko neurri buruzko gomendioak, ez? Kontuan izan hori, sarrera irtete protokoloak betetzen direla eta ebalatu beharko direzela beti. Osea, dinot, lehenengo egunean, kolonietako edo kanpamentuko lehenengo egunean proba izango dugu, berria delako, orduan kontuan izan, urrengo egunean ebalatu izan beharko dugula eta hobeto egin, seguruenik. Lehenengo egunean guztiok etorri izango direlako pozik eta distantzia mantentzea zaia izango delako, baina kontuan izan onura, ez? Hobekuntzara jorratu beharko dugula koordinadore gisa gure jardueretan. Horretarako ere jardueren egokitasuna, ez? Bai materialari begira, bai aktibitatei begira, bai tailerrei begira, egin beharko dugula jarraipen bat, ez? Koordinadore moduan. Nolako direzen gure jarduerak. Batez ere prebentzio eta jarduera protokoloak kontuan izaten dituztela begiraloek kontrolatzeko. Gero, bai begiraloek eta bai ume eta gazteek banakako higiene gomendioei jarraipena egiten dutela, ez? Bai erabili maskarak, disoluzio hidrokalorikoak, eta bueno, saboia bainoetara jutean, irtetean eta horrelakoak, ez? Baina garrantzitsuen nahi izango da koordinadoren papela jakitea begirale guztiek prebentzio banakako higiene gomendioak aurrera eramaten dituztela jakitea. Haiek aurrera eramaten baldin badituztelako ume edo gazteei aurrera eraman behar izana bideratu izango dutelako. Bale, garrantzitsua hau ere, erreserba materiala, ez? Lehen esan dudalako, agian familia guztiek ezin izango dute egunero maskara berri batekin umea ekarri gure kanpamendura edo jardueretara. Orduan, guk izan beharko dugu entitate moduan erreserba materialak, ez? Eta bai garbik eta erreserba materialak, kontuan izan, espazio bat erabilita gero, espazio hori garbitu behar izango dugula, desinfektatu behar izango dugula. Orduan horretarako garbitzeko materiala behar izango dugula gurekin. Bale, eta bitartean ere, monitoren edo begilantzako, antolatzailentzako eta langilentzako segurtasun neurri espezifikoak kontrolatzea, lehen esan dakoa ere. Gu koordinadore moduan, ez bakarrik aurra kontrolatu beharko ditugu, baizik eta ere begiraleak. Eta bueno, gure jardunaldietan edo kanpamentuetan edo udalekuan kontratatu baldin izan badugu katerin enpresa bat, guk koordinadore moduan ere kontrolatu beharko izango dugu langile horiek segurtasun neurriak ondo daramaztela.
Eta gero, zer egin beharko dugu kanpamentua eta gero, edo udalekua eta gero. Erabiltako espazioa garbitu, desinfektatu, eta hau derrigorrezkoa izan beharko da. Egunero egin behar duguna. Esan dudan alen ere, segurtasun eta higiene neurriak ebaluatu, ez? Eta hobekuntza sistemak aurrera eraman. Agian gure lehenengo gunean konturatzen gara nolabaiteko jarduera aktibitate bat aurrera eraman dugula eta bueno, pues, gure desioa izan zela edo izango dela pues, bueno, betidanik egiten dugun jarduera bat aurrera eramatea eta konturatzen gara lehenengo gunean hori posible ez dela ditugun neurria kontuan izan da eta orduan pues, moldatu beharko izango dugu, ez? Eta azkenik, garatzen diren ekintzen ebaluazioa, lehen esandakoa, ez? Ez bakarrik, gure jarduerak ez dira bakarrik segurtasun neurrietan mantentzen, ez? Gure jarduerak ere, pues, metodologia batean edo ekintza konkretu batean ere garatzen dire, ez? Eta beti garatu izan dira horretan, orduan, ezin izango dugu horrelako ekintzak eta horrelako esperientziak alde batera utzi eta bakarrik segurtasun neurrietan jardun. Kontuan izan beharko dugu aurrak datostela gure udalekuetara edo gure kanpamentuetara ondo pasatzera, betirako jarduerak egitea, haien lagunekin erlazionatzera eta orduan horretarako egin beharko ditugu jarduera entretenigarri, divertigarri eta proposa, bakoitzoko adineko. Eta bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko arretagaitik, eta bueno, mi esker.